Euskaldunoi asko gustatzegu hitz egitea. Edonorekin eta edozertaz hitz egiteko kapaza gara. Telesaiez, musikaz, parrandaz, baina batez ere, politikaz. Eta horretan ibili gara EH Bildun azkeneko hilabeteetan. Ehundaka norbanako eta eragilerekin hizketan. Gure herriaz, bere etorkizun eta erronkez. Horixe izan baita ikasturte honetako nazio elkarrizketa. Aldaketa asko eta oso aldaketa handiak ematen ari dira, denbora laburrean. Horrelako une batean ez da aski, instituzioetatik erantzutearekin. Horrelako momentu batean ezinbestekoa da, gauzak herriarekin, jendearekin batera, pentsatzea, ahalik eta herri proiektu nolabait, komunena ere josi edo gorpuztu ahal izateko, Eta horretarako, genuen erronkarik nagusiena zen nola antolatu horrelako prozesu bat, ahalik eta elkarrizketatzaile gehien bilduko zituena eta modu sistematiko batean hortik jasotako ondorioak bilduko zituena. Ia ekipo, gaur eragileen mapa osatu behar dugu. Ezin dugu eragile bat bez kanpoan utzi. Beraz, kontuan izan behar ditugu, eragile sozialak, kulturalak, ekonomikoak, zein politikoak. Hau ezingo dugu bakarrik egin. Nazio elkarrizketa Hego Euskal Herrian egin dugun elkarrizketa prozesu bat izan da. Eta horretarako, EH Bilduko auzo eta herrietako kideak ezinbestekoak izan dira. Diskrezioa eta entzute aktiboa ardatz, elkarrizketak egin dituzten kide guztiak elkarrizketaren artean trebatu dira. Formakuntza horien erronka zen, entzunketa aktiboa egiteko jendea ahalik eta prestatuen egotea. Nazio mailan bildu gara eta hitz egin dugu ehunka eragilerekin, persona erreferentzialekin, adituekin ere hitz egin dugu. Baina horrekin batera, paraleloan herrietan entzuketa aktiboko dinamika zabal bat jorratu dugu. Milaka lagunekin hitz egitera eraman gaituena. 1500 eragileren langa gainditu dugu, eta uste dugu zenbaki horrek adierazten duela ariketa honen dimensio kualitatibo eta politikoa zer nolakoa izan denez. Nazio elkarrizketa hauek egiteko poltsoan daramadana azalduko dizuet. Lehenengo elementua mugikorra. Garrantzia ematen diogu elkarrizketaren egunean mugikorra izilarazteari. Karpeta. Karpetan elkarrizketan zehar erabiltzen ditugun dokumentu ezberdinak ditugu. Alde batetik, nazio elkarrizketaren diagnostikoaren laburpena eroaten dugu, gidoia ere erabiltzen dugu elkarrizketa guztiek gidoi berbera izan dezaten, eta baimenak, pribatutasuna eta datuen babesarako dokumentu bat sinatzen dugu beti, bai elkarrizketatu, bai elkarrizketatzaileak. Kuadernoa bertan elkarrizketan zehar aipatzen diren gauza garrantzitsuenak apuntatzen ditugulako. Elkarrizketa guztiak grabagailu batekin grabatzen ditugulako, informazio guzti hori kudeatuko dugulako. Behin elkarrizketa amaitua, bai apunteetan hartu ditugunak, aktan hartu ditugunak, eta grabadurarekin grabatu ditugunak ordenadorera pasatzen ditugulako. Ez da ausazkoa izan EH Bildun prozesu hau digitalizatzeko hartu dugun erabakia. Ez gara gauzak egitearren egiten dituzten horietakoak. Horrela izango balitz, hala moduz idatziko genituzke ondorioak edozein paperetan. Baina kasu honetan informazio volumena izugarri handia izango zela aurreikusi genuenez, dena ahalik eta zehaztasun handienarekin jaso eta batu dugu, erronka honetarako sortu dugun tresna digitalean. Gure kasuan, gure herrian, elkarrizketatzailek niri pasatzen dizkidate bai aktak eta bai elkarrizketatuen baimenak, eta hori gotxerakoan erregistratu egiten da erraz. Gu joan gara, esan bezala, entzutera. Ez gara joan, nolabait, argazkia ateratzera. Ez dugu argazki bakar bat ere atera, enkontru horietako bakar bati buruz. Kasu gehienetan, jendea oso eskertuta agertu da, ez? Eta beraz, gure berezkoa den kultura politikoaren ezaugarri bati, bide eman diogulako, ez? Herriarekin batera gauzak egiten jakin badakigu, hori dena egiteko jauzi bat eman dugu, ez? Politika ez da soilik instituzioetan eta instituzioetatik egiten, ez? Politika egiten da bereziki, kalean, ez? Gauzak herriarekin, jendearekin egin ezkero,
seguru, asmatuko dugulako, Mila esker denoi eta egindako lan guztiarengatik topa Uste dugu prozesua oso aberatsa izan dela, eta pozik gaude eta ospatzen ari gera, eta hortara etorri gera gaur Irungo bidasoa elkartera. Taldeak ere ikasi duena da pertsonekin, eragileekin, jendearekin batera egiten ditugunean gure proposamenak eta gure bideak emaitza hobeak direla behintzat. Egin dezagun nazio elkarrizketaren errepaso bat. Nazio elkarrizketa EH Bilduk hilabete luzeetan aurrera eramandako entzute ariketa bat izan da. Herritarron kezkak entzuteko. Desberdinengandik ikasteko eta gure begirada Euskal Herriaren etorkizunean ipintzen hasteko baliatzen ari gara. Azpimarratzekoa da nazio elkarrizketa bitartean, norbanako eta kolektibo guztien anonimotasuna mantendu izana. Diskrezioa izan baita oinarrizko printzipioetako bat. Ez da parte hartzaileen zerrendarik argitaratu eta ez da argazkirik atera prozesu osoan zehar. Nire herriko elkarrizketatu guztiek eskertu dute beraietaz gogoratzea, beraien iritziak eta kezkak entzutea, eta azkenean sortu den giroa ere bai elkarrizketatu eta elkarrizketatzaileen artean oso polita izan da. Nabarmendu behar den ondorioetako bat da, azken finean 100 elkarrizketatzaile bolondresen udaloste txiki bat antolatu dugu ariketa guzti hau egin ahal izateko, izugarrizko antolakuntza gaitasuna erakutsi duela gure mugimenduak. Pasarte goxo eta ezain goxo asko utzi dituzte. Orain arte inoiz harremanik izan gabeko hoiekin ere elkartu garelako. Eta hoiekin, bilerak ez dira horren erraxak izan, ezta? Eta zentzu horretan, esperientzia oso aberasgarria da. EH Bilduk uste dut ikasi duela pertsonen beharretatik nahiko gertu dagoela. Hori ez dugula ahaztu behar. Jendea entzun egin behar dela eta jendearen gertu egon behar dela. Herri honetan badagoela indarra, munduan nagusitzen ari den errealitate horren parez pare guztiz bestelako errealitate bat eraikitzeko. Horrelako prozesu batetik nabarmen uzten duela Euskal Herria Bildu ez dela, alderdi konbentzional bat, Euskal Herria Bildu mugimendu bat da. Bada, gure apustu argia da, denona dena, denon artean, kudeatu, antolatu eta erabaki beharra dago. Azken batean, oso pozik gaude eta harro ere bai, egindako ariketarekin, gure ustez, nazio elkarrizketa honek, ekarpen handia egingo diola ez Euskal Herria Bilduri, baizik eta herri honi, Euskal Herriari.